Hizkuntza eskubideen errespetua, artatze zerbitzuen kalitatea hobetzea eta progresibitatea dira Osakidetzaren bigarren euskara planaren printzipio orokorrak. Saiatu behar dugula euskara, bai zerbitzurako, bai lanerako. Komunikazio hizkuntza modura erabiltzeko bideak jartzen. Lehen euskara planaren jarraipena da, baina baditu berrikuntzak ere. Besteak beste, ospitaleak lehentasun eremu izango dira orain, euskararen erabilera indartzeko helburuetan. Bestalde, jendeari aukera emango zaio bere datuekin batera hizkuntza lehentasuna adierazteko. Hala, kontsultara joatean, medikuak aldez aurretik jakin dezan zein hizkuntzatan aritu nahi duen pazienteak. Osakidetza pertsonekin harreman zuzenena duen erakunde publikoa da, eta harreman horiek ahalik eta onenak izatea nahi du Jaurlaritzak. Ziurrenik gure legealdi honetako tresnarik eta aurrera pausorik handienetako bat aurkezten ari garela gaur hemen Osakidetzarako bigarren euskara plana aurkezten dugunean. Planak 2019 arteko iraupena du.